garapena bermatu eta bultzada emateko Euskal Herria Bilduk eratuko du Eusko Jaurlaritzaren sail ezberdinen arteko koordinazio maila. Mai horren lentasunak izango dira sektore langileentzako lan baldintza duinak ezartzea. Ekoizle zein kontsumitzaileentzat prezio duinak ezartzeko baldintzak jartzea. Eta gure kalen, gure kaladeroen etorkizuna bermatzeko itsas eremu babestuak sortzea. Bai eta lurrari eta herriari lotutako ekoizpen eredu iraunkorrak bultzatzea ere. Eta hori gauzatzeko ezinbestekoa da gure ustez formazioa, ikerkuntza eta divulgazioa. Eta beraz, hiru eremu horretan inbertitzeko konpromisoa dugu.